Mila 1970ko iraila, Lizarra pilotaleku zaharreko gelatxo batetan, guraso kementsu talde batek euskararen utopiarengatik apostu egiten du. Zailtasun, arrisku eta esia gaindituz bideari ekin zioten. Aintzinetik euskararen altxorra berreskuratuz, etorkizunari zabal-zabalik aurre egiten zion bidea. Lizarra ikastolak lekukoa jaso zuen, Lizarran galdutako nortasun ezaugarri bat berpiztuz. Gogoz arituz eta saiatuz, Lizarra ikastolaren jaiotzetik 1970 urtean, 24 ume izatetik aurtengoan 586 neska mutiko edukitzera iritsi gara. Utopia, aintzinako ametsa, egun errealitate bat da. Ezina, ekinez egina. Dator gure irrintzina, ezina ekinaren ekinez egina. Lizarratik euskera dator indar berriz, Navarra Nafarroa dela iragarriz. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa irabazi behar dugu oinez. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa irabazi behar dugu oinez. Egonarren horren beste traba, garena izatera iritsiko gara. Bihotzeko tristura zango nekatuan, gaiz guztia zendazen dizkigu kantua. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa irabazten ari gara oinez. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa irabazten ari gara oinez. Baina lanean zutagar, gaurko gure ameza gauza dadin bihar. Egatik irrintzina datore galari, erantzi zeure boza gure kantuari. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa irabazten Nafarroan oinez. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa irabazten Nafarroan oinez. Euskararen errekaldean Lizarra, euskal zaleotatzen dugu biltzarra. Zatozu ere oinez gurekin batera, ezina ekinaren bidez egitera. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa gurea da oinez da eginez. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa gurea da oinez da eginez. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa gurea da oinez da eginez. Pausori pauso beti bidea eginez, geroa gurea da oinez da eginez. Pausori pauso beti bidea
guztia ekinez egina. Lana guztientzat dago hemendik aurrera. Hacer notar que si alguna vez el eslogan de nuestro Yes ha sido real, es en este año. Lo imposible, si se persigue, se consigue. Ongi etorri.
hartu baitu behar huen grazia. Lehenago hibai hintzen hizkuntzarik azkena, orain berriz izanen haiz guztietan lehena. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Eta lelori bai lelo, leloa zarai leloa. Euskara da kanpora eta goazen deno dantzara. Euskaldunak edo nondik preziatu ziraden, baina haien mintza erazdenak ziren burlatzen, inongo liburuetan eskritzen ez duten.
Zea! Ontziko! No! Eta zuen! Nik begiak izten ditut aizue, ez naiz mokotaz ezer fiatzen, begiratu ondo, Nola tardatzen duen mokok aizue, irekiritzak ez begiak, bai ala ez! Batzuek bai, bestiek ez. Aizue, irekiritzak ez begiak? Jo, bai ala ez! Kostaldean zen gertatu Itxas gizon zahar batek behintzat ala zidan kontatu Enbat itzela gaztelu gatzen Utzi eder batzuen hondatzen Euskaldunontza barruan Altxora handia gehizen gartza Mire Paulegi eta lagunak, esateko Mire Paulegi eta lagunak, zatozte ikastolatzen. Utzi eder batzuen hondatzen Euskaldunontza barruan Altxora handia gehizen gartza Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas lan eta bizi euskaraz eta hortara goa Bada garaian noiz baitezagun uda hori gale doira bat
festa bat egitera. Mailu burdinak bota ditugu, hantxe bertan bazterrera. Ez dugu nahi berriro ere toki hartara lanera. Dinbilidan bat gau eta goiza, suetak eien artian. Sosegu eta deskantzu gabe, geure buruen kartian. Horrexegatik lanak utzirik, gatoz guztiok batian. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoan. Ondo betu, Kanpora eta guazen denok dantzara. Euskara lauda ezak garaziko herria, zerenatik hartu baitu behar huen grazia. Lehenago hibai hintzen hizkuntzarik azkena, orain berriz izanen haiz guztietan lehena. Eta lelori bai lelo, lelo azarren Euskaldunak edo nondik preziatu ziraten, baina haien mintza eraztenak ziren burlatzen, inongo liburuetan eskribitzen ez baitzen, orain ikasiko dute nola gauza ona zen, eta lelori baileko Bueno, eguerdion, danoi. Buenos mediodías a todos. Bueno, esta placa que veis, que es un agradecimiento de Lizarra y Castola a todos los que han colaborado, la recibiréis en breve todas las personas que estáis aportando vuestro esfuerzo porque este proyecto vaya adelante. Gaur bakarrik guk ikastola bezala konfederazioari eskainiko diogu plaka hau, baina laster zuek izango duzue. Orduan Jaime Zabalak kanposi eskainiko dio plaka hau. Gure esker honekin, Bai. Lizarra ikastola. Nafarroa oinez, laguntza emanez, kultur urratz berriak ematen laguntu duzuen guztioi esker onez. Nafarroa oinez, 80. beti, haigora lapurdi, euskarak bizi gaitu, eta bizi bedi, gora eta gora beti, haigora lapurdi, euskarak bizi gaitu, eta bizi bedi, gora eta gora beti, haigora lapurdi,
Bai, zein da ikastolen konfederakundeak egiten duen Nafarroa oinezeri buruzko balorazioa? Bueno, oso egun importante izan da guretzat, behintzat Nafarroan, halako Nafarro oinezerik inoiz ez dela izan du, eta momentu honetan oso pozik gaude. Bazkaririk eta gabe gelditzen nahi gara, jendia badakigu arazoak izan dituela sartzeko, gure prebizioak oso gaindituta daude, eta bueno, oso pozik. Bai, diru kontua nola dijoa momentu beda? Bai, biltzen nahi gara nahiko ondo gainera materiala eta saldu dugu jaia dena, bazkariek eta saldu ditugu ere bai, janari ere bai, azkenean diruarekin gure proiektuak aurrera ateratzeko dira, baina oso importantea da ere horrenbesteko jendetza biltzea halako egun batean. ¿Cuál es la valoración que hace la Confederación de Ikastolas sobre el Nafarroa Oinez de este año que se está celebrando aquí en Lizarra? Bueno, la valoración tiene que ser positivísima. No ha habido ninguna Nafarroa Oinez, yo creo que ninguna fiesta, ni ningún mitin, ningún partido político ha conseguido reunir a tanta gente en favor del euskera de las ikastolas. Y para nosotros esto, a pesar de que estamos casi desbordados, hay alegría, hay optimismo, esperanza, futuro. Sí, se han superado las previsiones que se esperaba de la gente que viniera aquí, pero económicamente hablando, ¿cómo va el asunto? Bueno, el asunto va bien. Tampoco tengo datos reales, puesto que la gente tiene problemas para la recogida, para poder llegar a la Ikastola, pero bueno, va bien. Yo tengo datos de la mañana y se iban superando las previsiones iniciales de recogida.
ibiltzen da. Zuri da, tunel beltzetatik igarraitzen da. Etxoa
Pertsonek lan egin dute Nafarroa oinez 80aren prestakuntza eta garapenean. Euskal Herri osoak emandako erantzuna izugarria eta ezin hobea gertaturik. Mila pertsonen partaidetza 50 milioietako muga gaindituta. Euskal Herriak Lizarra ikastolaren etorkizuna ziurtatu du. Eskerrik asko guztioi. Aizea ere hemen kobratzen data. Berriro ere, zeuen laguntzaz esan ahal izango dugu, ezina ekinez egina. Gauago pasan eta egun alotan, larik ezpada segi dezagun hortan, bailotan, dezagun hortan, zertan penatu berdin izatekotan.
Haizearen ibiltoki zabal esirik gabea. Nafarroa arragoa, sua eta ura, kondaira urratu baten oihartzun oiukatua. Amets bat baino gehiago, ez oparotasun osoa. Nahiaren eta ezinaren urrukatoki ekaitzez